bai Rubizelaian, bai kalean, euskara erabiltzea lehengo hizkuntz moduan. Oinarteko moduen euskeraz segidutia. Karrerak eta entrenamenduak euskeraz egitea. Buzeoko ikastaroak euskeraz. Kosnoagan urrazpian ere egiten dugu euskeraz. Urte guztien euskeraz egitea. Naturaltasunez euskeraz egiten dugula. Testa punta euskal kultura delez, entrenamentua be euskeraz egingo dugu. Entrenatzailegaz euskeraz gehiago egitea. Gure erronka, futboleko prozesu guztia euskeraz egitea. Sare sozialetan eta web horrezen euskeri egiza erabiltzea. Tropelien euskara nagusi izetie. Abenduak 29ean. Lanak abizatara. Gu abizatara eta zeu. Ez geratu jokoz kanpo. Guazen abizatara. Hogeta laubien, abiza! Bertan ikusko gara.